Kaixo, Euskaltzaleen topagunea ezagutzen duzu? 3 minutuko bidaia proposatzen dizugu, nor garen eta zer egiten dugun kontatzeko bidaia. Hizkuntzarekiko atxikimendu berezia dugun lagunak izendatzeko hitz eder bat dugu euskaraz. Euskaltzalea, euskarazalea, euskararen laguna. Aspalditik hizkuntzarekiko dugun konpromisoa hiztegira ekarri dugu euskaldunok. Hizkuntza komunitate konprometitu bat dugunaren islada. Euskaltzaleok batera aritu eta eragiteko tradizioa izan dugu gainera. Elkartu, antolatu, egin eta eragin. Euskaraz bizi nahi duen herria eraikitzeko. Herriz herri antolatuta dagoen mugimendua da euskaltzaleena. 100 euskara elkarte eta euskaltzaleen talde osatzen duten mugimendu zabala. Baina noiz eta nola sortu zen euskara elkarteen mugimendua? Lehenago euskaltzaleen bilguneak baziren arren, euskara elkarte modura izendatutako lehen elkartea 80. hamarkadan sortu zen. Arrasaten, euskara jakitea eta euskararen alde egotea ez da nahikoa, erabili behar da, esanez sortu zuten elkartea. Zertarako, herriko euskaltzaleak saretzeko eta euskara erabiltzeko espazioak edo ekimenak sortzeko. Arrasatekoaren ondoren, Euskal Herri osora zabaltzen joan ziren antzeko bilguneak. Eta zer da euskaltzaleen topagunea? Euskaltzaleen elkarteak eta euskaliztun komunitatea saretu, indartu eta edatzeko sortu zen topagunea 1986 urtean. Egin eta eragin, eraiki eta bultzatu. Hoiek dira gure mugimenduaren funtzio nagusiak. Euskaraz bizitzeko guneak, zerbitzuak eta ekimenak sortzen ditugu. Beste eragile batzuek euskararentzako aukerak eta espazioak sor ditzaten bultzatzen dugu. Akuilu eta bidaide gara. Hizkuntzaren aldeko jarrerak sustatzen ditugu eta erakundeak euskaldunak babestu ditzaten eragiten dugu. Era askotako jarduerak egiten ditugu euskaltzaleen mugimenduan. Mintza lagun taldeen bidez, hiztunen sareak zabaltzen laguntzen dugu. Euskararekiko motivazioa eta sentsibilizazioa lantzeko ekimenak egiten ditugu. Gertuko informazioa euskaraz jasotzeko sare emankorra sortu dugu. Toki komunikabideen bateragunean biltzen dira hedabideok. Euskaraz sortzen den kultura bultzatu eta hedatzen laguntzen dugu. Hizkuntza eta kultura elkar lotuta daudelako. Aisialdiko euskarazko eskaintza zabala sortu eta kudeatzen dugu. Hizkuntzaren erabilerarako gune informal eta askeak. Beste batzuek euskararako urratsak eman ditzaten laguntzen dugu. Ez dugu zain egon nahi. Euskaraz bizi nahi dugu eta horretarako euskaltzaleok sortu behar ditugu tresnak, momentuak, aukerak. Inoren zain egon gabe, batu gaitezen, antolatu gaitezen, eragin dezagun eta euskaraz bizitzeko urratsak eman ditzagun. Zuk ere nahi baduzu, batu gurera.